kontuan hartuta, egunero zezaten duten gutaz, hartzapezpikuen batzarraren irratian, ze irain gogorrak erabiltzen dituzte, nire buruari erabateko eskubidea ematen diot. Bestalde batetik, benetan iruditzen zait, apur bat, Freuden zentzuan hau da eromen kolektibo bat, neurri batean, kristautasun hau da. Ratzingerren liburuetan irakurri dut nik esaterago berak, hitzez esan da. Bueno, ni aingeru jagolearekin, aingeru guardakoarekin, bueno, errespetatzen dut, baina nahiago dut harremana zuzenean jainkoarekin eukitzea. Hau da, gu, hiritar arruntok dauzkagu, ez dakit, deaburutxo gaiztoa eskerrean eta aingerutxo ona eskuinean, eta hoie saiatzen dira jabetzen gure kontzientziaz, eta barrez, Ratzingerrek zuzenean dauka harremana jainkoarekin hitz egitza esan da. Hau da, esan nahi dut, giza irudimenak sortutako izaki hoiekin, hau da, jainkoa, aingeru, jagoleak, eta bar, biztan da giza irudimenak sortu dituela, horrelako etxekotasunaz hitz egitean, niretzat da, Bermeon badago entzerratua Kristino izeneko mutil bat, eta bertan dago sartuta eroetxean, txikitatzen duelako lagun imaginarioekin, eta barrez. Nik ez dut eskatzen Ratzingerrek hartzea Bermeoko eroetxera, baina bai Kristinori ematea aukera aita santu izateko.